Bueno, lagunok, hurbildu zaitezte mesedez pixkat aurrerago. Ongi etorri uriola.inforen aurkezpenera. Lehendabizi hitz egingo du Tokikomeko lehendakari moduan, lehendakari zarra, zantzen moduan, Mikel Irizarrek, eta gero parte hartuko dugu proiektu hau bultzatzen ari garen edabidetako ordezkariak, Lurmaileak, Nineu eta Eli Carrascosak ere. Besterik gabe, Mikelen txanda. Eskerrik asko Javi eta eskerrik asko zure tortzearen ongi etorri. Uriolan aurkezpen hontara. Ondeko Uriola esaten dut, egizia lehenengo zati honetan uriola.info izango dela, baina espero daigun denbora asko barik uriola.eus izango dela, eta bueno, Uriolakin geratu daitezen bentsat, hori da, enborra. Bueno, Ramon Saez Arbitoria idazle handi eta gipuzkoarrak, esan eban ez aspaldi, gure hiztun komunitatea edo Bilbon salbatuko da, edo ez da salbatuko, holako bat esan eban. Zenbakitan gure hiria Bilbo da, uste holako bat esan eban. Bueno, Tokikom sortu ginen dien duela pare bat urte, ordutik ona oso garbi eduki dugu Saez Arbitoria bezala lehentasunezko toki badala Bilbo, Nafarroaz batera, esan daigun. Eta horregatik, erabaki ginen dien lehenengo kolpie digitalian emongo ginula lehenengo urratza, plataforma garatu eta berehala etorri ditzen Bilboko bazkideen gana, Berton da presa aldizkariak eta Bilbo hiria, planteamendu horreaz, ja bidea egiten ginen. Eta, bueno, bideen jo eta bide horrek ekarri ditu onaino. Baina hori esan bida indar igualaz, Uriola ez dela geuria, ez dela egin joan nona. Uriola izatekotan izango da Bilboko euskaltzale guztiena. Eta hau azalduko zehaiti dan esaldi politu bat baino zeo zer gehiago. Uriola auto bat balitz, izango litzateke auto hibrido bat. Energia mota bi erabiltzen daben horretaikoa. Erregai bat tradizionala dirua da, eta dirua bie da, inbertsioak egiteko, dedikazio batzuk ordaintzeko, garapena bermatzeko. Baina erregai horrez gain, eta erregai horren eragina biderkatzeko, Uriolak onartzen da beste erregai bat bai. Eta erregai hori da ilusioa eta konpromisoa. Euskaltzalien ilusioa eta konpromisoa. Eta hortarako diseinatuta dago. Hori ere, erregai hori be lortzeko. Ze gaur egun biztakoa da, plataforma teknologikoa zertu ginen bereziki zaindu gure izan ginen, azken belaunaldikoa izatea, beraz oso interaktiboa, beraz hiritar kazetaritza ditzen da hortarako bereziki prestatua. Ze biztakoa da, hiritarrak gero eta gutxiago dauzela bakarrik entzun, irakurri eta ikusteko, eta gero eta gehiago dauzela esateko, erakusteko eta idazteko. Eta horri bide egiten botzau, arituko gara euskarari segulako prestigioa eta indar soziala emoten. Orduen, hortxe dauko Uriolakin daukun erronka. Hortxe dauko erronka. Erronka izango litzateke, Uriola izatea Bilboko Euskaldunen plaza. Elkar ikusteko, ekimenak saretzeko, indarrak batzeko, ikusgarritasuna irabazteko. Hori alde batetik, baina bestetik, gerota gehiago gertatuko den fenomeno bati bide egiteko. Eta izango da, gaur egungo teknologien arabera, gerota gutxiago erabiliko dira formula zerbait esateko daukonak, berdin izan hiritar bat edo eragile edo erakunde edo alderdi bat, gerota gutxiago erabiliko ditu prentzaoarra eta prentzaurrekoa eta barrak, eta gerota gehiago da, berak argitaratu. Gure dauen mezu hori, jakin ja, sare soziali esker aliauko dela behar dan tokira. Eta orduen, gure lana izango litzateke, hori ere baliatzea, eta zerbait esateko daukon hori ere, geure kanalera ekartzea, noski, geurien jardun dein, baina euskeraz jardun dein.
Euskarara erakarri jende hori guztia. Eta horretan egiten baditu, ibiliko ginateke Zaizar Bitoriaren esana betetzen eta gure hiztun komunitatea salbatzen. Baina, bueno, bazpada, Bilbo bakarrik nahiko espalitz, jakin dizue Uriola ez dela irla bat izango, dauneko badauz beste Uriola batzuk, eta Uriolak gehiago etorriko dira, eta gure planetan helburua izango litzateke Euskal Herri osoan egotia halako komunikabide lokalen sare bat. Eta orduen bai seguru salbatuta egongo ginatekeela. Bueno, neuri ez dauku erronka makala, erronka horia hemendik aurrera ez dut neuk gidatuko, Urko Aristik gidatuko da, beraz animoak emoteko hemen daukotzuek, gero gure gozue, berriketa orduan, neuk beste barik usteot derrigorrezkoa dela eta gizalegezkoa dela, eskerrak emotia onaino ekarri gaituen taldeari, Lur eta Javi, Eli, Jose, Inazio, Arregi ere lan asko inau, eta bueno, horri bilidan talde horri. Eta eskerrak emotia bebai, dagoenekoia sare ontara lotu sarien edabidei, Bizkaia Irratia, Bizkaie, argia.com zertuko da, saretuko da, eta animok emotia beste edabideek, hemen inguruan zauzen beste edabidei, eta komunitatean partaide izan zaitezketen beste guztixe. Usteot, erronka merezio daula, eta asko daukula elkarreaz irabazteko. Beste barik, bizi luzea eta oparo esan dizela Uriolak, eta animo da noi. Lur Mailea, hemen lema hartzeko prest dagoen pertsoni. Arratsalde on dago itorri. Bueno, danon artean egin dugu hau eta danon artean hasiko gara gehiago izatea espero dugu, pazientzia eskatuko dizuegu. Eskara euneko unean hasiko, geldiro, eta esango dizuegu, orain arte nor bere etxean ibili da, Berton bere etxean, Mahatxarri inguruan da Bilbo aldean, beste horrenbeste egin du Prestek, beste horrenbeste egin du Bilbo Hiria Erratiak. Beste horrenbeste egin dugu Bilbon euskaldunok. Oso esparru txikian ibili gara eta zabaldu egin garenean apur bat erdarara jo dugu. Eta Bilbon beste inon baino euskaldun gehiago dago eta ez da entzuten, eta ez da erabiltzen. Eta inon baino euskaldun gehiago dago. Komunikabideok ere badugu apur bat autokritika egiteko, nor bere auzoan, bere gaian, bere jende moduarekin ibili dalako, eta danok hemen sartu garenez, edo danok hemen sartu nahi dugunez, edo danok hemen sartzera animatzen zaituztegunez, Bilboko berri, Bilboko informazioa eman eta jaso egiteko aukera egongo da hemen nahi duenak. Bere behar izanen arabera, batzuk ulertzen dugu egunero behar dutela, badutela zer esana, eta hemen egon nahiko dutela, beste batzuk urtean behin egingo dutela eta nahikoa dutela horrekin, eta horretarako ere balio du. Batzuk argazki egin egingo dutela eta beste batzuk egingo dutela, bertxotan, ez dakigu. Baina egingo dugu. Eta posten gara, guk egunek genuelako, guri egin zigutelako proposamena, hau tokiko migabez genuen egingo, hau da, denok euki dugu, Berbaiz Euskal Elkartaren ametsa izan da, eta Zapala Elkartaren, eta imaginatzen zen bagararen ere Bilbo mailako komunikabide sendo bat izatea. Zabalpen handikoa, indartsua, kalitatezkoa, beste gaztelaniazko prentsaren bestelako apur bat, gure mundu ikuskera agertzeko, eta alegin guzti horrek, gauza batzungatik edo bestengatik ez ditugu gauzatu. Eta honek aukera ematen digu, lortuko dugun beste kontu bat izango da, aleginduko gara behintzat. Bueno, guk pentsatu dugu lehenengo pauso emata garrantzitsua zela, koste egiten dalako, eta sekulako guk harreman eduki dugu, baina elkarrekin lan gutxi egin dugu. Eta gainera postu gara asko, Uriolan dagoeneko Bizkaieko albisteak irakur daitezkelako. Bizkaia erasiten du, guk ez, guk batu erasiten dugu. Bizkaia dauka referentzia, eta guk bestelakoa. Beste horrenbeste egin du Bizkaia Erratiak. Beste horrenbeste egin du Azkue Fundazioak. Beste horrenbeste egin du Otxarkoagako Jai Batzordeak. Baina lehenengoak izan dira. Da izugarri postu gara, zen dugu, goitik bera azten bagara, errez egingo dugu bidea, beti goitik bera erreza dudalako. Eta Otxarkoagako Jai Batzordeak egin duen lehenengo albistea da, inauteriak, bere ausoko inauteriak iragarri. Kartela elebiduna da, testu euskera utxez egin dute. Blogean, Facebookean funtzionatzen dute beraiek elebidun, euskarazko testu hartu dute, Uriolan
perfila zabalduta eduki duten ez gero, lagun batek lagundu die perfila zabaltzen, ez da komplikatu, ez da zaila, hola zai. Eta, bueno, oiana da gaia, aurtengo, bueno, zelan da, Otxarkoagako inauterietan. Eta, bueno, Otxarkoagako berri, orain arte beraien zabalpen modu eduki dute, txikia, apala, eta Uriolaren bitartez Bilbo osora ailegatuko da. Otxarkoagako jai batzordea baina ulertzen dugu, bueno, oso data zehatzetan egingo duela lan, baina badakiguna da, beste batzuk egunero emango dutela. Elorri Bertso Eskolak, parkatu gero Patxi, haupa Patxita, badute blog bat, eta lotu egin dute. Elorri Bertso Eskola, Bilbon dauen bi bertso eskoletako bat da, berriena gainera, urte laburrekoa, baina dagoeneko blog bat dauka. Lotu egin dute ona. Haien berriak automatikoki hemen, laburrean agertuko dira. Eta Bilbo osoko zabalpena lortuko dute. Hau da, orain artean, Deustualdeko erreferentzia izan dute, eta Deustualdean mugitu dira, apal, txiki, eta orain errekaldeko baten entera daiteke. Pentsatzen dugu anima daitekela. Santutxuko Bertso Eskola, beste Bertso Eskola, ez dauka blogik. Veteranoa da, zaharretan zaharrena, erreferentzia izan dena, ez dauka interneten ezer ere. Hemen, perfila zabalduta, eta horretan guk lagunduko diegu, izango dute, eta urtean, udaberriko bertso saioa maiatzen zapatutan datozenean, argazki eskegi, hemen ipini, urrengo zapatuko, gonbidapena luzatu halko dute. Errez. Eta horrela, nahi duenak, nahi dueneran. Oso, honekin lotura egitea oso erreza da. Eta bakoitzak erabakitzen du, hemen oso aktibo izan, edo zeharka funtzionatu, edo komunitateako kide izan, edo, bueno, erreza da. Zan edut, eta aukera asko ematen du. Norberaren esku dago, bilbotarren esku. Beraz, Bilbon euskeratik eta euskeraz sortzeko aukera ematen du. Plaza bat da. Inork bere esparru eta identitatea ez du galduko printzipioz, loturak egitea badagolako hau da. Baten bate pentsa dezake, hemen egotea da askoren artean egotea. Eta apur bat norbere protagonismoa, izena, identitatea, edo eremua, edo apur bat bigar mailan geratuko dela, edo galduko lukeela, edo hori jarraituko du egiten. Hau da, handi direnak, esan dezagun, asko fundazio bat aurrekontuan handia da, bere lana badu, eta gainera interneten egiten du dena teknologia berrien munduan, beraz, esan nahi dut, gurekin lotu da, hemen lotuta dago. Ikusi du interesgarri, berau. Zertarako, bueno, gaztei begira egiten du lan, pentsatzen du, hauekin, gurekin lotuta egotean, jende gehiagoren gana iritsiko dela. Zer esanik ez txiki direnek, txiki zaretenok, eta ertainak zaretenok, eta zer esana daukazuenok. Hau da, honek oihartzun gehiago emango dizue, espero dugu oihartzun gehiago ematea, zabalpen gehiagoren gana iristea, gehiago animatzea, mobilizatzea, pentsaraztea, eta abar. Bueno, bagalduta edo elkarren berri izan ez dugunok hemen egon nahi dugu Bilbon, eta Bilboko informazioaren plaza eman, partekatu, eskegi, eta bueno, oso errez egiten da. Geldiro egingo dugu eta gonbidatuko zaituztegu batzuk ikusiko zenuten, bueno, eta beste gabe, zalantzarik izan ezkero galdetu, Jabik eta Helik erakutsiko dizuete apur bat, tripak eta zelan diren, eta hauen behinekoa da, ez begiratu honi egintzat eta bukatutza bezala, hemendik espero dugu udara bitartean neurri hartu eta joango garela, eta Bilbo oso handia denez, eta jende asko garenez, eta euskaldun asko garenez, eta denengan iristea ezinezkoa denez, naiz eta leginduko garen, zuen partaidetza behar dugu, aukera dago hemen. Danon Bilbo erakusteko, edo danon Bilboren zati bat erakusteko. Eta, bueno, Uriolako kide izatera animatzen zareten, beste gabe. Eta eskerrik asko. Bueno, lurrek esan duen moduan, erakutsiko dizuegu momentuz dagoena izango denaren oinarri bat bada, eta espero dezagun baliabide gehiago, ahalmen gehiago, gauza gehiago, eta batez ere erabiltzaile eta ekarpen gehiago eukitzea. Bi alde ditu gune honek, nahiko ezaguarritzen dutenak. Alde batetik dago komunitatea, eta bestetik eduki editorialak edo hortik hartzen direnak, irizpide editorial batzuen arabera jartzen direnak hor azalean, komunitatean parte hartzea hortaz da lehenengo urratsa eta ezinbestekoa. Parte hartu dezakete pertsonek, gizabanakoek edo elkarteek, eta parte hartzen maila ezberdina daude, erabiltzaile
bizitari huts batetik hasi, erabiltzaile registratuak egin ditzake iruzkinak eta bar, gero daude erabiltzaile sinadurak deitu ditugunak, gauzak gehitzeko aukera dutenak, eta taldeak, talde baten izenean, gainera, normalki edo kasu gehienetan dagoeneko blog bat daukagu edo horrelako edukiak sortzen ditu lehenagotik ere, eta hemen badago aukera eduki horiek era automatizatu batean komunitatera ekartzeko. Hortaz ez digu suposatuko askoz lan gehiago, baina bai askoz esposizio gehiago, inpakto gehiago edo jente gehiago ikustea guk egiten duguna, guk gure webgunean hor mantenduko duguna, jarraituko dugu egiten, baina klasa honetan askoren begirada edo begirada gehiago bilduko dira, ze azken finean, gure tribuko jende guztiak ikustiko bizitatuko du edo espero du denok bizitatuko dugula, aldiro ikusteko zer egosten den euskal komunitate honetan, Bilboko euskal web honetan, ez da? Hortaz, animatzea, eratzen zaigu, zuek izena eman ez duzuenak, hemen ikusten ditudan asko dagoeneko erabiltzaile aktiboak dira, eta esan dugun bezala, bi alderdi edo bi gune nagusi daude. Bat komunitatea eta bestetik nolabait azalean eta agertzen diren albisteak. Goian dauden aukerak, azalduko dizkigu orain, Elik, momentu baten. Bai, bueno, labur, ze Lurrek eta Jabik eta oso ondo azaldu dute dena. Kontua da, kokatko bat, Lurrek esan duen bezala, bagoaz egiten, poliki, eta hemen adibidez, non hori horretan topatuko duguna, ez da izango ez barrutiak, ez auzoak, badalako guneka badago bere izita, azkenean, behar beste informazio ekoitzi alizateko, eta, hortik gune batzuk agian aldatuko direnak, moldatuko direnak, edo nahiko referentzialak, eta hortik, horiek joango dira etiketatzen, horre argitaratzen den informazioa. Beste etiketa moduko bat, gaiak izango dira, hor daude, interesekoak nola baite banatzeagatik, ekonomia, jaiak nola ez, inauteriak datoz, eta protagonismo handia edukiko dute Bilbon, jende artea edo gizartea, kirolak, nola ez, hau ere, kultura, musika, antzerkia, eta bar. Eta gero, politika hor, berez, hemen ere, gai batzuk etiketa desberdinetan, kabituko dira, eta udalgaiak, udal plenoak edo, udaleko erabakiak, ez da? Eta gero, hor batez ere, segurazki importantena, Berton Prest, Bilbo Hiria irratia, hor zuzeneko emisioarekin, eta datozen edabide guztiak, gonbidatuta, baina batez ere komunitateak, edukiko du, eta eduki behar du protagonismo handia, hori da bultzatu nahi duguna, eta animatuta zaudete guztiok, eta, haiek oso ondo azaldu duten bezala, hor egongo lirateke, balde batetik, sinadurak eta taldeak, hor sartu etiketa horretan, oso modu errazean, egiten gara kide, eta beste pausotxo bat eman nahi izan ez gero, hor nolabaiteko konpromiso hartuta, maiztasun batekin, argitaratu halko genuke, nahi dugun informazioa, argazkiak, bideoak eta bar. Besterik gabe hor sartuta, izango ginateke, kide arruntak, baina importanteak, iruzkinak egiteko, baina besterik gabe. Eta gero, esan bezala, beste pauso hori eman nahi izan ez gero, Lurrek esan duen bezala, Uriolako lagunokin kontaktuan jarrita, oso modu errazean, sortuko genuke hori pasahitza, eta hor ja badaude norbanakoak edo, eta gero taldeak. Gaur egun hori, Jabik esan duena, blogaren bidez, RSS horretan badaukagu weba edo oso modu errazean egiten da. Baina kontu
tekniko guztiak eta niri ez, baina galdetu edonori eta argituko ditugu eta oso modu errazean. Eta gero ja badaude hor kolaboratzaileak edo hiek, izango dira, guk nolabait deitzen ditugu noiek, ez? Badaukate, denok daukagu zer esanik, baina, modu berezian nahi dugu hor egotea, eta beraz, haien gana joko dugu, eta eskatuko diegu gure kolaboratzaile bereziak edo izatea, ez? Eta hori, beraz, ikusten duzuenez, oso erraza da, eta animatzea guztiok. Beraz, lasai gaude zentzu batean, probatuta dago hau, eta funtzionatzen du. Esan nahi dut, bai, ez da, eta gaine oso esparru ezberdinetan. Sakanan, Nafarroko Sakanan funtzionatu du, badago, Tolosaldean, badago, Durangaldean badago, gure antz gehiago daukate, eta hurbilago daude. Eta hor da biltza, eta guk gara urrengo, eta etorriko direnak. Esan edut, zorionez oso ausarta gara bilbotarrak, oso barruak gara, baina ez gara lehenengoak izan, eta konfiantza, neurri bate laguntzen du horrek ere, ez gara lehenengoak, oso ona da. Beste gauza bat, gulo gaudenean, edo amamari bisita egiten, edo kafe hartzen, honek funtzionatzen du. Komunitateak martxan jarraitzen du, ez gaituzue behar, Bilboko berri emateko. Automatikoki komunitatea martxan dago, izan igande, izan goizeko ordubiak. Beraz, bilera amaitzen duzuela eta jaietako bat kartel eginda dagoela eskegi. Zerbait ikusi duzuela eta polita iruditu zaizuela partekatu. Ez dakit, bururatzen zaizuna, hau da, zuen Bilbotarron Bilbo erakutsi, aprobetxatu eta erakutsi. Eta probatu, eta iritzi eman, eta orain galderak Mikelek erantzungo ditu. Ez, honen gainen bai esan lehike, Uriolan dauen berzinoa, oinarrizko berzinoa da, Javiek aipatu dau. Beste batzuk garatu hau dauz dagoeneko, telebista irudiziak asko integratuta, badau goiena.netek adibidez dauka deskontu atari bat, bera garatuta eta baina hemen txertatuta dauena, dendarizekin dainako tratuak, edo baina biedanien honek dauko prestazioak guraineko. Oso eskalabile da, oso azken belaunaldikoa da, orduen honen ganien monta daitezke, sortu daitezken ideia guztiziak. Galdera zehatzen balin badukutze, nik nire partien da beste... Edo komentari izan bat inguru guzue, txapentzetan besteko, edo ez dakit banik. Importante da beste kontzeptua bai, hau gure bezin lokala izan bida, eta oso lokala izan bida, oso hiperlokala esateako gainera horri. Hau da, sustarrak sakondu bitu toperaino, baina aldi berien, naiz eta asko ez da ikusiko hemen, baina atzeti dau sare handi bat. Eta sare horrek permititzen dau, besteen esperientzia honak ezertzia, garapen barrizak kostu partekatzia, oso bideragarri iten da honen funtzionamentua. Oso bideragarri. Eta badauz zenbait tresna, hemen inkorporatu daitezkenak, lesan dute moden gida komertziala edo beste zer batzuk, hau monetarizatzea be permititzen dauenak. Beraz, nahiko autofinantziazio altu ekidezaken zerbitzu bada. Ez da zama bat. Dana osargi gelditu da. Dano animatuko zate, zuen perfilen da. Eta... hori itendan hori, gerota izan, sare sozialetan itendan hori, azkenien honek dauko posibilitateak Twitterrak, Facebook, kasik zer gure Bilboko Twitter bat, komunitate bat osatzeko, edo Facebook bat. Badauko erabila, argaziziak igo, bestia zertu,
Jose bera oso teknofiloa da, eta teknologizia asko daki, eta Jose flipau india, esate, jode, eske da, erreza, samurre, gauzak egitea hemen, osak ez bildurrik izan. Ba, besterik ez badago, animo. Antolakuntzatik esate uste, arda botila batzuk igoko ituela eta geratzeko bertan, bai, telebistarako bizkat iziltasun babieko da, baina bestela geratu bertan ze arda trabotxo bat behongo da.